Eta bueno, ya gero, ba, gerokoak, ya gero, etorziren atxiloketak, imanok. Eta hortik be, ikasi, suerte, izugarrizko suertea, komilan artean, porque fragaren aginduz, bueno, Imanol, Jesús, Iñaki, bueno, detenitu batzuk egon ziren, está como cabecillas. Eta acusados de sedición. Entonces, fragaren aginduz, sartu zituzten Karabantxeleko reformatorioan, ez ziren joen beste presoekin. Reformatorioak, ba, eskontatzeko zer gertatu zen gazte izen eta ondan, ez da. Eta ni bizitan, klar, ni espetxeari buruz, neukai, nire laguna. Nire txat, galdetu ezkero, zer da espetxe bat? Nortzu daude espetxean? Ba, preso politikoa. Hori izan, nire irakurketa. Preso politikoa. Eta nire lagunak. Hori izan nire txat espetxera. Eta hor, reformatorioan geudela, ni komunikatzen nuen preso sozialekiko familiarekin. Eta hor, fragari esker, nire burua zabaldu zen. Eta ikusi nuen espetxea beste aurpegi batzu zeukala. Preso sozialena, gazteena, reformatorioan, gazteena, eta gero soziala, hor, momentu horretan kope zegoen nahiko indartzu, Imanol telatura igon zuten, eta Imanol parte hartu zuten ez dakitze telatuan, baina bai, hori bera kontatuko dizu. Eta hor, hori niretzat, zan, eske altxorra, porque orain esaten duzunean, jo, eske jentea, le importa una mierda, preso soziala, nik uste du baietz, baina esaten dut askotan ignorantzian asuntoa dela, porque ni esaten zu, espetxean zelzen nire laguna. Ulertzen. Eta hortik aurrera, nire burua zabaldu zan, eta ezagutu nuen abogatu hijito bat, kontatu zitzaidan hijitoaren torturak, gero zeuden indefensión total, la policía les engañaba, o sea... Organizazio barik, ese barik, gurasoa lotxatuta, pobreak, pobres de solemnidad. Eta hor, beste ikuspegi bat... Hauntza barik. Bai. Azken finean da sistemaren eskoria, oza, eurek eraten dute. Bai, zaborra. Zaborra. Eta niretzat hori izen zan garrantzituna, eta gero ja, klaro, Gasteiz izen zan aldatu zan iria, ere, hasi ziren mugimendu ezberdinak, unibertsitatea bera, porque hemen zegoen unibertsitaterik, gero etorri zan, ikastolak, euskera, emakumeen asanblada, ja, ezberdina, ez da? Beste bizitasun. Bai. Porque ni una etorri nintzanean pentsatu nuen Kastilla zala. Kastilla zala pentsamolde gaitik, ere, ez bakarrik euskera gaitik, porque nire nahiko gaztelana nintzen. Bueno.